Seiarotzen da denbora ala gauzentzat nola guretzat oarkabian Bosturte dira jada liburu ore oparitu zen idanetik bi ordu ez nagoela Txoriak hasi dira kantatzen beste goiz batez goizeko zazpietan hemen gaude berriz esnatu da bizitza diotela Ez dugula dena galdu esadazu merezi izan duela Goizian zikin aurkitu ditudalako gauza guztiak barrura begiratu dut eta horrere hauts geruza lodia Hoteletik urrun ikusten da iria joan beharko genuke gauez ondo pasatuko genuke agian baina hotza dago eta eure zekina eta ez du gogorik ematen ateratzeko Promesa ona dira, baina nik aspaldi ez dut promesa horietan sinisten Betiatzeko atetik ateratzen zaitxu gauak azken orduan hildakoen kanpaiak jo baino pixka bat lehenago eta gauez berriz keinu berriz deika iriko argian baina gu ondo gaude hotelian naiz eta itxaropenik ez egon eta armairoak utzi